gaurko bidean OBSen erabiltzeko beste plugin bat, eh, bueno, azalduko dizuet. Eta hau local vocal deitzen da. Eta plugin honek balio du printzipioz, eh, ba, esaten da na, osea, bideo batean esaten zaudena, azpi titulatzeko automatikoki eta diruinez baita ere e, itzuli dezake, hizkuntzetara. Eh, euskaraz zerrendan dago, vale? E, behin probatuet, eta ez zuen ez asmatu, ez dakidan nigaizki nolako zerbait, edo, edo, bazulako zuen lako ondo irakurtzen, orduan, bueno, probatukoet, eta ikusiko egu, ea, azter kertatzen den, zehazki. vale, hemen dago, em, hemen dago lokal bokal, bale? Lokal bokal, em... hemen, oh, eta hemen agertzen dira pues, deskargatzeko aukera ezberdina nik instaler e, deskargatuko eta orain dela bost egun e, aktualizatua Bale, zango dugu artxiu arriskutsua dela, zango dugu bale oso ondo eskargatu behar du merdin, eta instalatzeko e, e kontua gartuko zaigu, e, denari baietza horrera, baietza horrera, baietza horrera, eta instalatzen. Instalatuta gero, itxiko benuko EOBS. Behin bueltan gaudela, lehenengo el sortuko dugu e, testu artxibu bat, vale? Testu artxibu bat sortzeko. Hemen, eee... testua, da. Eta hemen, eee... jarriko dugu, eee... Bueno, hemen, eh, jarriko dugu... Eunda hogeita sortzi, ez dakit, enola galditzen e da, eunda hogeita sortzi, adiaz. Aidea? Bale, eunda sortzi dago. Eunda hogeita sortzi hemen, eh, adibidea, bale. Eta orain, egingo eguna da, e, mikrofono eragoaz, mikrofonoan iragazketara eragoaz, eta iragazketan, hemen emango dugu, eta local vocal transcription. Vale, Orduan, local vocal transcriptionen esango dugu em, subtitles output, oza, nondikan hartuko ditu, eh, apunaz, pitituleen eh, edo zein da, eta e, ora, testua bi ez ditela jarri izena hau igal e, izena jarri, bale? O sea, hemen jarriko nuke. Tetetan ala pisena, e, jarriko nuke. Azpit. Bueno, azkar egiteko, eh? Orduan, e, berriz jo naiz. Ne ikusten da, ez? En olartzen ditun. E, Iragazkitan local vocal transcription eta hemen azpit, vale. Orduan. Temen dago e, tiny English. E, ez da tiny English behar. Behar da tiny. Sago nuke English gabe. Vale? Eta advanced settingsen esango diogu. Nahi dut? Bask izatea. Eta ea, zer gertatzen den. Claro, hau gertatzen da. E, zer bai gaizki egiten nago? Posiblemente. E, proba bat egiteko, egingo eten nahi zango da aldatu hizkuntza gale? Orduan, iragazketara no, local vocal transcription, eta hemen jarriko edo Eh, a ver, improvisatu RX aterako zaiteena, eh, zitza hau. Vale, entonces voy a decir esto. Ne? A ver si me detecta bien el texto. Ikusten dezue asko beto hartzen dula. Eh, orden hizkuntzaren kontua izan daiteke. Eh, honekin egin eh, daiteke gero, e, eh, bueno, txikitu iteke, onditu iteke, vale? Em, eh, irakurrieten badago moduren bat, bile egiteko, hori, hori mm, orketzete? Horrela mm. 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 jarriko eta gaiat. Posiblemente horrela Eh, también Max Len Characters, igual. Orla Conservate, a ver. Orla Conservate. Claro. Orla Iracur Teresa Bueno, voy a hablar un poco para ver si lo detecta bien. asko zebeto hartzen du. Honek zesan nahi du, pues probablemente euskerazkoa gaizki hartzen duela, bale? Hori ulertzen da nik, e, dala arazoa. E, local vocal transcription. E, da, mm -mm, bueno, hemen daude, pues hain aukera. Eta hori da asuntoa. A ber, irutzen zait oso interesgarria mobi hmm. dago. Baina zagertetzen da, ez zait iruditzen praktikoa gaur. Ez zait iruditzen praktikoa zen Gen, e, o, gauza bat okurritu zait? Probatu nahi dut? Em... Mm, ezpe hitz egingo pixka bat, ikusteko aberra hartzen duenean. Vale. Aber bitan mantentzen den. Hori da, nahi etena probatu da, bitan mantentzen den. Ja. Yeah. Yes. Momentuz, batean bakarrik hori oen ez da kontrolatu, printzipioz egin daiteke, baino ez de kontrolatu. Nere galdera da, hau oso erabilgarri izan daiteke baldin eta ondo funtzionatuko balu. Vale? Baina ez ondo funtzionatzen. oso gauza argia ez dula ondo funtzionatzen. Hau, norbaitek behiratu ezake badagon modua hobetzeko eta euskaraz jartzeko mm, e, gehiago ulertzeko. Borka eskiztu hitz bat esaten ondo. Eske ki, inkluso esango nuke, eh? Claro, es que hor kontua hartuko e, balitu euskerazko hitzak eta beste mm, modu batean ordenatu edo, bueno, bai eske ez dia euskerazko hitzak ea ateratzen dienak. Orduan ez dakit nik nun dagon arazoa. Baina gustatuko litzake jakitea. E, norbaitek begiratu ezake e, e hau konpondu daiteken, porque lortko ba konpontza oso gauza, eh, sobre hona pena, izango litzateke. Baina nik ezagik e, esperantzoki behar dugun edo ez. Hasik hori ez ne, da e, probatu nahi nun, ea nola hartzen duen, desde logo oso argi dagoen zerbait da ez duela interpretatzen behar den modura eta eta hori Pausa, pa, pausa, eh, probatu nahi nuna. Eh, bueno, botatzen dut, hor, kontua. Norbeti nahi bali eh, probatu, oratu eh, lokal bokal ditzen da, enik ez, ez dakit hobetzako modurik egon ez dakit, eh, os, dakitenek jakin nalko zuen, nondik hartu ditun hitzak e, edo ez, baina, bueno, eh, teknologia berez, bastante interesgarri iruditzen zait, baina guri ez dugu balio. Hori, e, nahi bali mazu e, e, jarraitza OBS-eko pluginak e, probatzen. Ba, esan nazue, utzi feedbacka, e, komentariotan komentarioetan eta bar, e, eta bestela, pues, bat e, interesgarri irutitzen probatzen jugu naiz e, niri asko interesentzia zaitu orduan, jarraituko ez gauzak egiten, baino pixka bat nire kriterioen arabera, ez e, zerren arabera, porque, bueno, eta hori, Basker ba, eskerrik eta eh, eskerrik asko eh, bene benetan hau ikusetan imatzen bali mazate eh, begiratzen zer egon daiteke gaizki eta hobetu daiteken. Hale ba, urrengo arte...